Kaixo, azalduko dugu Moodleen administrariak nola egin behar duen ikastaroa sortzeko eta kategoria sortzeko. Baina zer dira kategoriak lehenengo? Hemen ikusten duzue ikastaro multzoa daukadala, baina hau berez ez dira ikastaroak. Hau dira kategoriak. Daukagu mintegika sailkatuta. Hemen barruan, matematika adibidez, egongo dira ikastaroak. Hauek bai dira ikastaroak. Hau dira kategoriak, ikastaro multzoak. Komeni da, irizpide bat hartzea eta guztiak horrela izendatzea. Berdina, ikastaroak. Ikasgaia eta maila. Eta horrela, eukiko dugu txukun antolatuta. Behin sartu ondoren, horrela, hasiera horrian, horrela ateratzea, ikastaroak ikusten ditu dela eta ni nagoen ikastaroak honela egiten da. Gunearen kudeaketa, eta hemen orokorrean, beran, hasiera horria. Eta hemen hainbat kontu konfiguratu daitezke. Adibidez, hemen jarrita daukagu, hasiera horriaren elementuak gunean sartzean. Matrikulatu dago ikastaroak, irakasle bakoitzak edo ikasleak ikusiko dituzte, beraiek dauden ikastaroak. Eta gero, beste ikastaro guztien zerrenda. Eta hau begiratu daiteke nola nahi dugun konfiguratzeko. Goazen orduan sortzera. Gunearen kudeak eta ikastaroak. Hemen daukagu gehitu kategoria eta gehitu ikastaro berria. Baina hemendik ere egin daiteke. Kudeatutik. Hemen dauzkagu berriro kategoria guztiak eta sartzen bagara. Hemen adibidez, eskuinean agertzen zaizkit kategoria hortan dauden ikastaroak. Lehenengo egingo dut kategoria bat sortu. Multzo berri bat. Baina ikusten duzue kategoria honen barruan sortzea eskatzen didala, ez dut nahi nik hori. Nik nahi dut goragokoa. Beste kategorien mailan. Eta izena ondo zenbatuta tutoretzak. Listo. Sortu eta hemen agertu zait. Nik nahi dut jarraian egotea, beraz, fletxita honekin, zerbait aldatu nahiko banu, maten diot honi, eta editatu, edo ezabatu, edo beste hainbat aukera. Hemen barruan ez dago ikastarorik. Hemen barruan sortuko dut ikastaro bat. Izen laburra, kategoria honen barruan, eta gero kontu guzti hauek dagokion irakasleak aldatuko ditu. Hemen daukat. Sortuta daukat, kategoria honen barruan, ikastaro berri bat. Baina irakaslea sartu behar dut. Kontuan euki guri irakasle berri bat etortzen zaigunean lehenengo egin behar diogu. Erabiltzailea sortu eta gero ikastaro honetan irakasle bezala sartu. Beraz, goazen irakasle bat sartzea ikastaro honetan. Partaideak, matrikulatu erabiltzailea. Hau sartuko dut. Zer rolekin? Irakasle bezala. Baina hainbat rol daude ikusten duzue kudeatzailea, aukera gehien dituena, gero irakasle honek ikastaroak editatu ditzake, edizio baimenik gabekoak bakarrik irakasle bezala funtzionatu halko du, baina ezingo du editatu, ezingo du ikastaroan gauza gehiago sartu. Eta gero ikasleak. Gero ikusiko du kudeatzaileak zer egin dezaken gehiago. Orain, matrikulatu. Listo, hemen daukat. Baina orain, ikastaro honetan, irakasle honek ezingo du beste irakasle bat sartu irakasle moduan, irakasle rolarekin. Hortarako kudeatzaile rola euki beharko luke. Beraz antolatuko dugu modu honetara. Egingo duguna da, mintegiko erabiltzaile generikoa, adibidez, kaso honetan, teknologiako ikastaro honetan, irakasle bezala dago hau, baina sartuko dut erabiltzaile generikoa. Eta honi emango diot kudeatzailea. Eta erabiltzaile honek posible izango du etortzen denean beste irakasle bat
ordezko bat adibidez, berak sartu dezake irakasle bezala ikastaro honetan. Orain, teknologiako DBH bateko ikastaroan nago, eta nago sartuta Koldo bezala. Koldo irakaslea da. Nik sartu nahi badut beste norbait, bi aukera bakarrik ematen dizkit, ikasle bezala sartu edo edizio baimenik gabeko irakaslea. Ez dituzten beste irakasle bat sartzeko aukerarik. Baina, sartuko banitz teknologia mintegi bezala, orain teknologia mintegi bezala sartuta nago. Erabiltzaile honekin sartuta nago. Honek bai du aukera irakasle bat irakasle bezala sartzeko. Eta horreia editatu halko luke eta irakasle lanak egingo lituzke. Hori dauka ikastaroaren kudeatzaile izateko aukera horrek. Bueno, hurren arte.